Kaixo, nire izena Leire da, eta bideoan ikusi bezala, tutorek ze konpetentzia izan behar dituzten adieraztera noa. Konpetentzia garrantzitsuenak, loturak eraikitzen jakitea da, koordinatzaile lanak egitea, komunikatzeko gaitasuna izatea, akademikoki, noski, gaia menperatzea, positibo izan eta umorez aritzea, eta beste bat, zure esperientzia elkarbanatzea ikastetxean, eta noski ahaztu gabe aniztasuna tratatzen jakitea. Horien artean 5 aukeratzekotan, aukeratuko nituzke loturak eraikitzen jakitea, ikasle bakoitzarekin edo taldearekin taldea kohesionatzeko asmotan, koordinatzei izaten jakitea, azkenean ikasle, irakasle eta gurasoekin lan egin behar delako urte betean, gutxienez, komunikatzeko gaitasuna ikasleekin noski, baina gurasoak alde batera utzi gabe, beraiekin dinamika eramaten jakin behar delako, bileretan, beste estrategia batzuk erabiliz, korreo bitartez, harremanetan egoteko. Akademikoki gaia menperatzea oso garrantzitsua da, azkenean ikasleak bere gorena jo dezaten eta ahaldun guztia ikas dezaten eta eman dezaten etorkizunera begira, eta azkenik elkarbanatzea ikastetxearekiko oso garrantzitsua iruditzen zait, bakoitzaren esperientzia beste lankideei edo irakasleei kasu honetan lagundu ahal izateko. Eta horiek izan dira nire ekarpenak. Mila esker.